Zerak esan duzue moduen, guretzat, aekaren familia osatzen dugu guztiotzat, bereziki arrozateko aekidentzat, egun posgarria da. Eta arrotasun ez dinogu hori, baina arrotzen dugu. Posgarria, hain zuzen ere, Debagoieneko euskaltegi berriaren atea, gaur bertan azkenean, zabaldu egingo ditugunako. Erdu euskaltegiak, edo Debagoieneko aeka, 40 urte baino gehiago ari da, inguru guztia eskualde honetan mintzen eragiten gau eskoletatik munduko garaik hasita arrasatearra eta ingurukoak euskaldun zen. Baiara hau, euskaldunago izan dadi ganea euskararekin klika edin.